Kaixo eta ongi etorriak gure kanalera. Orain honetan geometria analitikoko beste ariketa bat ebatziko dugu. Ariketa hau 2015ko US azterketan Euskal Herriko Unibertsitatera sartzeko auta probetan agortetutako ariketa bat daukagu. 2015 ekaina. Orduan, ariketak dioenez, ariketak eskatzen digu aurkitzeko zer ekuazio duen plano batek jakinik P-1 bi hiru puntutik pasatzen dela eta A-1, minus hiru eta B-1, vektorekiko paraleloa dela. Bigarren atalean, eskatzen digutena da kalkulatzeko zer balio izan behar duen M-ek aurreko atalean kalkulatutako planoa eta beste planoa hau M-ren funtziopean dagona, M-isaken I gehi 5 eta berdin 8, perpendikularak izan daitezen. Perpendikulartasunaren baldintza finkatu beharko dugu. Lehenengo pausua, lehenengo urratsa, planoak ze baldintza bete behar dituen idaztea da. Orduan, planoa barneratzen du P puntua. Planoak barneratzen du P puntua, edo igarotzen da P puntutik. Beste hitzetan. Hori lehen baldintza izango izateke, eta bigarren baldintza planoak bi vektore hauekiko paraleloa izango da. Bi marra vertikalak paralelotasuna adierazten dute. Orduan, erabiliko dugun metodoa plano bat eraikitzeko. Planoak eraikitzeko erabiltzen den metodo bat tipikoa, klasikoa izango da. Lehen lerroan determinante bat idatziko dugu, eta lehen lerroan puntua sartuko dugu. Isaken -1, isagei bat, iken bi eta zetaken hiru. Hau benetan, vektore bat izango litzateke, horre bi puntuen arteko akainketa, puntu bat isa i zeta izanik, beraz edozein puntu. Bigarren lerroan A vektorea idatziko genuke eta hirugarren lerroan B vektorea. Eta horrela sarrosen bidez kalkulatuko genuke plano hau. Hiru baldintza hauek betetzen dituen planoa. P puntutik pasa eta bi vektore hauekiko paraleloa izan dadin. Orduan, sarrus erabiliko genuke, determinantea kalkulatzeko, eta sarrusek dioenez, diagonal nagusia, isagei bat, -2 eta 5, beraien bi hiru balio hauek beraien artean biderkatuko genituzke, gehituko genioke beste diagonalak paraleloak direnak. Iken bi bider -3 eta bat beraien artean biderkatuz, eta -1, 3 eta zetaken 3 beraien artean biderkatuz. Eta horrik kenduko genizkioke hiru diagonal, bigarren mailako diagonalak eta bere paraleloak. Zetaken 3 bider -2 bider bat, eta iken bi bider -1 bider 5, eta -3 bider 3 bider isagei bat. Eta azkenean, hobe da parentesiak horrela guztea, eta beraien errepikatzen direlako, beraien artean eragiketak egin ondoren, -isa gehi bi ken zeta, ken bi adierazpenera iritsiko gara. Ez dugu ahaztu behar, hori emaitza hau berdin 0, 0rekin berdintzea. Zergatik, planoaren definizioa, hau izango litzateke biderkadura mistoa determinante hau. Eta biderkadura mistoak 0 eman behar du plano baten kasuan. Hiru vektore hauek sortzen duten paralelepipedoak volumena nuloa izan behar duelako. Hori da plano baten definizioa. Orduan, 0rekin berdintzerakoan ikurrak alda ditzakegu eta isa ken bi gehi zeta gehi bi berdin 0 planoa ondorioz estatuko dugu. Gero ikusiko dugu espazioan, hiru dimentsiotan, nola gelditzen den plano hau.
eta plan honek noski beteko ditu ataleko baldintza guztiak. B atala ebazteko, hau da, plano perpendikularrak beharko ditugu. Bigarren plano hau kalkulatu behar duguna, lehenengo A ataleko planorekiko perpendikularra izan behar du. Beraz, nola lortuko dugu perpendikulartasuna finkatzea. Bigarren planoa M-ren funtziopean dago, baina vektore normala atera dezakegu bi planoetatik. Galdera da, zein da M, ez? Bi plano hauek perpendikularrak izateko. Lehenengo planoaren vektore normala lortu dugun ekuazio orokorretik lortuko genuke. Isa, I eta Z-aren koefizienteak dira, hain zuzen. Bat, minus bi, bat, kasu honetan. Eta bigarren planotik, vektore normala M minus bat, bost, izango litzateke ez. Isa, I eta Z-aren koefizienteak, alegia. Eta hor daukagu, bigarren vektore normala, eta bi vektore hauek perpendikularrak izan behar dutenez, perpendikulartasuna finkatuko dugu, produktu edo biderkadura eskalarra nulua izan behar duen baldintza finkatuz. Beraz, n eskalar, n' berdin 0, baldintza finkatuko dugu. Hau da, guk nahi duguna da, bi vektore hauek perpendikularrak izatean. Hor daukagu, n eskalar edo puntu batekin adierazten dena, bider n' berdin 0. Ez da biderkak eta zehatza, baina biderkatuko genituzke bat bider m, horri gehituko genioke minus bi bider minus bat, eta horri bat bider bost gehituko genioke, eta batuketa honen emaitza berdin 0 utziko genuke. Horrela lortzen duguna da m gehi bi gehi bost berdin 0. Beraz, m gehi zazpi berdin 0. Eta ondorioz m minus zazpi balioa hartu beharko luke, biderkadura eskalarra hau 0 izateko. Eta planoa, bigarren plano hau, lehenengo planoarekiko perpendikularra izateko. Gero ikusiko dugu hiru dimentsiotan, espazioan, ia benetan bi plano hauek lehenengo atalean lortu duguna. Eta bigarren atal honetan lortu duguna ia perpendikularrak diren, ez? GeoGebra 3D edo Desmos 3D habilita oso argi ikusten dugu. Azterketa batean noski ez daukagu aukera hori, baina hemen bai. Eta emaitza berresteko nik uste dut oso praktikoa dela. Orduan gorriz ikus dezakegu lehenengo planoa, ataleko planoa, kalkulatu dugun, determinantearen bidez kalkulatu duguna. Plan honek betetzen ditu bi baldintzak, P puntutik pasako da, edo P puntutik igaroko da, eta bi A eta B vektorekiko paraleloa izango da. Orduan plan honek bi baldintza betetzen ditu. Eta B atalean kalkulatu dugun beste planoa urdinez ikus dezakegu, eta angelu konkretu batetik hemendik hain zuzen ere ikus dezakegu guztiz perpendikularrak direla. Azalpen hauek gustukoak baldin badituzue, harpidetu zaitezte kanal honetara, eta emaiozue gustatzen zait edo sakasazue gustatzen zait botoia. Mila esker.